gure gorputza, gure bizitza, gure herria, gure erabakia. Bueno, zertarako demokrazia, aldeatzea, burujabetza. Ahalmena nahi dugulako, ahalmena behar dugulako. Gure buruaren jabe izateko. Gure egitarunaren jabe. Bai, baliabideen bakarretan. Bai, gure harremanetan, gure lanean, gure sexualitatean. Dena erabakinen dugulako. Eta zertarako erabaki. Zapalkuntza sistema, aniketatik askatzeko. Gure eskubidea bermatzeko. Kolektiboki eraldaketa soziala bultzatzeko. Eta gure alternatibak eraikitzeko. Eta horretarako gaur ekimen ezberdinak izango dugu. Eraikitzen ari garen bide eta borroka bultzatzeko. Gure artean eztabaidatzeko eta bilatzeko. Bertan jokatuko gara.